Bueno, segiden amnesiagaz, behin bai gauez. Eta ia zelan duzten. Ia... bueno, saiatuko nahi aldanik eta berbarik itxien itzen. Ia. Ez dut igarten umie. Who are you? What do you want?
Christ! We were so close. What the hell is this place now?
harinoko kapitulu ikusi bazuien. Urten dute kobasulutatik, aretxara, eta irratetik injote garegaz mediku gaz berba, eta esan doz, keile ingo dauela jakitziko non dauen. Vale. Keile ikusi dut, junei bertarantz, bai, zulo batera josi nahi, eta hemen agertu nahi. Hola, kauso zer estralurtar baten, eta orain puzzle batin bidot, ate bat igiritzeko, ardauen portal batera sartziko. Baina ez dagot ideari, pez, zerin bidoten. Da, bueno, hori da, neure... Bale, antzakatzar, pein mimintzatez aurreri, bale, bai, logiku da. Bale, bai, horrek zelulek non koño dauz. Hemen sartu metez zelule bi. Eta hor bi edo hori hemen.
Da ni pentsaten berau dala katxarro batxu. Ah, ui, ui, ui. Come on. You can't do this now. Tas nise koina etxinen ba, formuli. Bale, eta oin? Zen bidot. Bale, hau pasadot eta gureatik iridot. Bale, horren zen bidot. Hau amata?
Esto tiene que ser, ¿está? Ah, joder, hau, That's the town. And the doctor. But how can that be? Something just... orain lehen soltauten monstrue. The air. It's foul. Zer pasa da? Hostia! Da zen la koñan lehen pasa orain orduan. Bametik. Ez da non nauen. Ez nahi pasa.
Ostia. Ez dut ikusten da, zebez. Vale, ja. Hostias. Zema denpora daruet? Ordu bete, vale. Hemen gelditxuko eta hau, eta gero jarraitu mod segiduen, bai, bideoak ez dutez gure hain luzik izati da. Hala, antxe arte.